Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong! Donkey Kong! Donkey Kong! Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zerta. Donkey Kong heroia, eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zerta. Orangutango. Aurtengo Kongo-Bongo bananaldia sekula baino bea izango da, Cranky. Eta gainera, gure ohiko ospakizunetatik gogokoen dudana. Funkik eta zuk Kongo-Bongo dantza txapelketa ospetsua irabaztea, jakina. Urtero egin ohi duzuenez, kanti. Funkik ez du parekorik dantzan. Eta ez gerrakorri. Ikaragarria litzateke lehenengo saria beste norbaiti eman behar izatea. Alegia kristalezko kokoari gurari bat eskatzeko aukera. Pentsa blusterri egokitzen zaiola guraria, edota Donkey Kong berari. Bai, pozgarria da Funkiri ematea, urtero gurari berbera eskatzen baitu. Surferako uin erraldoi bat. Bake santuan gatoz! Nire kristalezko kokoa lapurtzera zatozte? Ez, zure bila gatoz oraingoan pipiak jotako tximino hori. Zera aditzera emateko, zuen dantza txapelketa ziztrin horretan parte hartuko dudala. Ez horixe musker espainlodi. Zuk irabazizkero, Kongo-Bongo uarte osoko agintari nagusi bilakatu nahiko zenuke. Tira, zera ez pentsa bururatu etzaidanik. Zera, badakit zuen Flaki, Flunki edo dena delako primate buame eskatatxu hori. Trebea dela oso. Belarri honekoa da, bai. Badakizu zer den belarri hona izatea espain zintzilikario? Izanik ere trebea eta belarri honekoa. Neu ere urteetan trebatutakoa naiz. Eta enaizari Arthur iletxuz. Egoskorrekin trebatutakoa nauzue? Tira, egoskorkeria gora bera, binakakoa da orangutango txapelketa. Eta dantzabikotea beharko duzu. Uskeria utxala zindagizut. Inongo kaskarin edota zangoarineken hauni nola ala mende hartuko. Ez pasai trikimailu gaiztoren batez baliatu eta gailentzen behintzat. Ala balitz, istilu gorria genuke orduan. Funki eta Donkey Kong ohartarazi behar ditugu. Inkadinkadu irudia. Arazoren batote. Egiazta dezala Donkey Kongek oraintxe bertan. Eskerrak alere Donkey Kongek ez duen dantza txapelketan parte hartu behar. Alde askotatik begiratuta. Aizue, ari naiz apurka. Dantzazea baino errazagorik. Inbidia ematen didazu, Funky. Bikote aparta zarete kandi eta zu dantzalekuan. Zuk bezala dantzatuko banu. Eta nork egin dezake alegintxoa, Donkey Kong. Ea saiatu peinta berriz. Bekira ninabil dantzan nahi doski, erritmoa hartu zara tonate derki. Taupadari buruan adi, gerriari eta oinei edakin. Eta notakai egiteko dantza segin niri, benetan derraza. Hasi bidaka eta gida bidaka, aldaken oreka hori dakiltza. Besoak astindu airean, ibili irristan erortzeke lurrera.
edo nortakai, ekiteko dantza, sekin niri, benetan da erraza, landu ondo, landu zure izaera, eta berez duzun mugikera, ez kezkatu mugituzuk nahi bezala, izan beti sasoi betean, edo nortakai, egiteko dantza, sekin niri, benetan da erraza, edo nortakai, egiteko dantza, sekin niri, benetan da erraza. Begira, Crankyren holograma! Zalaparta handia dator Inka tenplutik, istilu larriren bat gertatuko zen. Beraz, astindu gogotik zuen atzialdeak eta zuazte guartearen beste aldera zer gertatzen den ikustera. Ea, bizkor! Ei, iritsi nahi baduzue berehala, Funkyren hegaldiak erabiltzea onena. Baina zuk dantza txapelketan parte hartu behar duzu. Aireportuko morroiak dioen bezala berehala nator. Izango duzu bai, Krokoputz lehiatuko baita dantza txapelketan zure aurka. Krokoputz? Aiene, eta norrote du dantzabikotea. Krusha! Krusha? Bai, Klump, Krusha izango da nire dantzabikotea. Derrigorrezkoa alda. Bai, ez duzu pentsatuko Klumpek bere soldadu bota astunekin zanpatuko dizkidanik nire oin delikatuak. Aukeratu musika, Klump. Prest? Ekin. Zuk niri jarraitu beti, Krusha. Eta bat, bi, hiru, lau. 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 Aizu, Donkey Kong, agian ezkenioke embarazu egin behar Inka du irudiari. Zatozte. Hortaz, Inka gatoz, ala Inka eskatoz. Otzikaragarria. Hain zuzen ere, Funky. Otzikarak sentitzen ditut bizkarrezurrean gora eta bera. Itxaroi da zue! Lena, Krusha, emaitzazu lenda bizikoa. Utikan bigarrena eta hirugarrena, eman lehen pausoa bakarrik. Krusha, eman pausoa! Oso ondo, Krusha, eta orain honela. Ea, esan, zer da tenpluko zalaparta hau dena Inka du? Donkey Kongentzako proba. Igaro heriotzaren irugelak. Zori gaiztoa! Eta balda, zera, arrazoi bereziren bat, nik proba hori gainditzeko Inka du? Kongo bongo uartea salbatzea. Arrazoi sendoa da? Aizu, Inka du? Ez alda nahikoa eta gehiagi zerbitzuko gela kaskar bat igarotzea ere. Izan ere, dantza txapelketan parte hartu behar dugu eta denbora zurri xamar gabiltza. Okerragoa izan ziteken, laugela esaterako. Edo bost bestela. Agian gaizki ulertu diogu, agian zera esan du, zorionaren irugela. Tira, banoa, opaidazue sorte ona. Hormen kontra! Baixeki mugitzen labur, txiki-saga, txiki-saga! Gertu duzu ia, Donkey Kong! Eutxion, apur bat gehiago!
Irristan nabil! Banana umelduak bezala! Ah! Funky! Didi! Begiratu! Zula eginda nago, ala ez? Erabat sasoikoa, Donkey Kong! Gaitzerdi. Bat gutxiago, baina oraindik beste bi. Oraindik garaiz gabiltza dantza txapelketarako, baina bizkon ibili behar dugu. Hauxe, bai, gaizki egindako pieza. Dardo lasaigarria jaurtiko diot. Ez, hiltzazu! Zera, azken gurari bat eskadezake? Girotu musikaz, zerrauts buru lerdoa! Aukera nahiago nuke bertan bera utziko bazenu. Ea ba, Kruxa! Ekin! Aizue lagunok zera pentsatu dut. 3 gela dira, eta gu geu ere 3, bakoitzari bana dagokigu. Baina inkadinkaduk esan du... Inkadinkaduri ezin dio eragin ez dakien zerbaitek. Baina zuri eragin diezazuke, Funky. Zerbait gertatzen bazaizu, nor lehiatuko da krokoputzen aurka orangutango dantza txapelketan? Eutxigo jariare laguntxota laguntzar. Ikusten, erraz igaro dut! Gogoko dut gela hau! Ea, guazen, txikito. Nonbait gure inkadinkaduk zuk uste baino askoz gehiago daki, Funky! Oh, berriro ez. Oh, Ia lortu duzu, Donkey Kong! Zemukizu, ibilbidean istripua izan duzu. Inkadinkadu tematuta dago eta 3 gelak zuk gainditu behar dituzu! Berriz ere nik, krokoputzek, ezinezkoa zirudiena lortu dut. Zer diozu, Klump? Aukeran, nahiago nuke bertan bera utziko bazenu! Nire guraria eskatuko diot orain kristalezko kokoari. Ikuskizuna astera doa! Ez dago haien arrastorik, Cranky. Nork pentsatuko zuen honela maituko zela hau guztia. Krokodilo zoromokordo horren mende denak dantzaldi zistrin bat dela eta ez dela. Funky garaiz iritsiko da, Cranky. Donkey Kong arduratuko da horretaz. Bikote batek bainoen hau arduratzen benetan mundu honetan, Candy. Donkik eta Konek. Nire irudipena da edo igaro bide hau zera ez du xamarra da. Zergatik zara beti ainezkorra, Donkey Kong? Egia! Gainera, tximenontzako autobidearen parekoa da. Tira, banoa. Ea, danboro txapur bat, axola espadizu. Ezein dazue zerbait! Ikusten baduzue! Donkey Kong, makurtu! Ez galditu segin mugitzen, gorputza bitxara egiten! Banana sarta! Tximinokeria aparta! Itzelezko dantza saioa izan da. Amaitu da azkenean. Eta orain, nola arraio aterako gara hemendik? Beraz, kito, ezta, inkadinkadu? Kongo-bongo uartea salbu dago orain, ezta? Zoaz eta salbatu artea. Nola? Ez dut alarri biliko naizela uste dut. Agian Crankik jakingo du nola salba dezakedan nik Kongo-bongo uartea. Gero esan beharko dit, orangutango dantzatxapelketaren ostean. Jo krokoputzen gana eta tximinon emenderatuko du berehala. Hau da kolpea lagunok, nire berna ezurra kraskatu egin dago.
Baina Funky, tentetu ezin bazara ezin zara joan dantzara, eta dantzatu ezinean? Krokoputz izango da txapelduna. Bat eta bi, eta bat, eta bi, eta bat. Bi. Bat, bi, bat, bi, bat eta bi. Bat, bi. Bat, bi, bat, bi, bat, bi, hiru, lau, bai. Ea ondo ateratzen den. Horra pikutara dena. Oh, Cranky, ez zaigu denborarik geratzen. Hemen izango da Krokoputz. Berandu baino lehen? Aukerarik ez? Orduan ni neu txapeldun. Oraindik ez duzu ezertxo ere irabazi. Ederki ba. Dantzatu eta irabazi, eman! Donkey Kong! Lehenengo berri honak, itzuli gara. Eta zer dio inkaduk honetaz guztiaz? Askorik ez, Cranky. Uartea salbatu beharra daukagula edo... Kontuak kontu. Non dago Funky? Oiek dira, zera, berri txarrak. Hemen ator orkatila ezurra utxeta orantxe naiz ez surflaria, ez dantzaria. Eta zer egingo dugu orain? Saria, guraria, kongo-bongo uartea niretzat dena! Ez borrokarik gabe, zera dantza egin gabe. Neuk ordezkatuko dut gure Funky. Esan bezala, saria, guraria, kongo-bongo uartea niretzat dena! Zure txanda, Klump. Zuekin bugi-bugi dantzaririk onena, dantzako jauntxik garaia, dantza eskoziarretan erredetena. Krokoputz. Ulertezina. Harrigarria. Baina, nola liteke? Bejon daizula, atxo! Tragetxa bandarotzea. Eta hurrena! Krokoputz, lehena eta hurrena! Bigarren lehiakidea aurrera. Ea, Donkey Kong! Dantzarako prest? Ederki, aurrera! Begira, zutome bat bezain zurruna da! Lotxagarri geratzen ari da. Negargarri oso asko zobeto moldatu da inkaduk jarri dizkion hiru ausardi probetan. Niri bururatu zaidana, bururatu zaizu? Astinduko pelak dite. Ederto, kitxo, neu txapeldun dena galdu duzu. Baita duintasuna ere. Ez estutu eta saiatu, tenplua bezala aizu. Aurrera, Donkey Kong, aurrera! Begira ni nabil dantzan airoski, erritmo hartu zaratonate derki. Taupadari buruan adi, gerriari eta oinei eragin. Edo nor da gai egiteko dantza, segi orain niri benetan da erraza. Giltza da koordinazioa, horri esker nina bilbiraka. Besoak astindu airean, ibilirriztan erortzek elurrera. Edo nor da gai egiteko dantzan, segi orain niri benetan da erraza. Landu ondo, landu zure izaera, eta berez duzun mugikera. Ez
eskatu mugitu nahi bezala, izan beti sasoi betean. Edo nor da gai egiteko dantza, segi orain niri benetan da erraza. Edo nor da gai egiteko dantza, segi orain niri benetan da erraza. Ulertezina! Baina nola liteke? Klump! Ikusentzuleen iritziaren arabera, orangutango dantza txapelketako txapelduna zera da! Donkey Kong txapelduna! Donkey Kong, hori da! Txapelduna! Krokoputz! Eta orain, ondo merezita daukadan lehen saria. Gurari handimandia bete araztea, kristalesko kokoari. Kruxan! Ea, ikus dezadan zer nahi dudan benetan. Kongo-bongo arte osoko agintari izatea adibidez? Ez dago gaizki pentsatuta. Ez da zure errua izan, Donkey Kong. Aukera nahiago nuke bertan bera utziko bazenu! Nonbait hitzez hitz bete du zure guraria. Esan aio, datorren urte arte. Ez zaitez geldi geratu hor, Klump! Egizu zerbait! Eta kontsolazio saria Donkey Kong eta Candy txapeldun ordeentzat dantza ikastaro oso bat. Nork behar ditu dantza eskolak? Eta bat? Eta bi! Eta hiru! Nola jakindu? Jakin nork! Inkadinkadu jakintxuak. Tenpluko proba hori niri dantza klaseak emateko aitzakia baino ez da izan. Berak esatera, Kongo-bongo uartea salbatuko nuen horrela. Eta hori da hain zuzen egin duzuna, Donkey Kong. Dira, zer diozu, Candy? Dantzatu nahi? Bai! Au! Baldarrutxa zara, Donkey Kong! Agian dantza eskolak beharko ditut. Eta beste dantzakide bat, Klump Generala libre omen dago. Hemendik 1400 bat ordura edo!